Orduan, gelditzen da programuta alkate berria, Usurbil alkate berria, Patxi Xabier, Arregi Laragirre, 8 botetan. Berriz ere, legeak ala behartuta hitz ematen dut. Ondea, oinarte alkate egondan Mertxe, pasatu duzu mira. Hauxe dugu hemen Usurbilen daukagun aginte makilan, ez da makil bat, zumezkoa da, beraz xumea da, bere horretan. Gainera, tinkotasuna erakusten duen zerbait da, tinkotasuna eta malgutasuna eraberan importantea diren bi ezaugarri horiek agintea aurrera eramanak izateko. Egia da, nahiko harina ikusten dudala eta zuk hartzen dezun zama hemendik aurrera ez dela, horrekin ez dakiko ondo ordezkatzen duen baino tira. Hauxe da, zorionak dudik ez daukat lan bikaina egingo dezutela, 4 urte hauetan, herriaren babesa dezu, lantalde on bat dezu, gogoa ere badezute, gaitasuna badezute, beraz, zorte hon ona, oparitzea besterik ez dago tila, osea, eta personalki oso ondo jutia dana, eta animo, eta ondo izan. Hasteko, eskerrak eman hasi nahi nuke. Eskerrak bihotzez, herritarroi eman diguzuen, jarri duzuen konfiantzagatik eta eman diguzuen anparoa eta babesarengatik. Oraintxe bertan, hemen gela hontan jasotzen ari garena izugarria da. Zorionak bestalde, zinegotzi guztiei, herriak aukeratuak izatea handia da. Alkatearen izaera, ez zait sekule iruditu unipertsonala. Beste dimentsio bat du iruditzen zait, eta ez dakit zenbateraino da egokia aipamen pertsonalak egitea. Hala ere, sentimenduen nahas-mahas hontan, bakarrik esan nahi dut ohore eta ardura handia dela niretzat besauki honetan esertzea. Mertxe, zuk hain ondo okupatu dezun espazio okupatzea. Lehen izandako alkateak datuzkit, eta oso ondo ditu gogoan. Astera doa legealdi berria, eta herritarron borondatea agerian dago. Udala, gobernatzeko ardura, Euskal Herria Bilduren esku utzi dezue. Adi, entzun dugu herritarren hitza. Eta badakigu Usurbil ez dela EH Bildu. Udalmai honek erakustu duen bezala. Horregatik, gure izenari eta izanari behian izan da, biltzeko joera izango dugu, eta ez bereizteko. Jakingo dugu guztion artean, konfiantza osoa daukat, etiketak eta siglak alde batera utzi, eta pertsonen arteko tratua zaintzen. Konbenentzia alderdikoien gainetik, herriaren interes orokorra lehenesten. Oraintxetik esaten dizuet,
elkanalaren bidetik jo nahi dugula, eta EH Bilduko ordezkariok prest gaudela lankidetzan aritzeko zuen guztiak. Udalgintza eta herrigintza txanpon beraren bi alde dira bidetzak. Eta motorra, benetako indarra, herritarren esku dago. Nolako jarrera hartzen dugun herritarrok, halakoxe izango da udala eta herria. Horretan, badira bi eredu oso desberdin. Animalien irudiak erabiliz, kukuaren eredua dituko diot batari eta txingurriarena besteari. Kukuak bere izena kantatzen du. Kuku, kuku. Bere izena kantatu eta besteren kabietara eramaten ditu bere arrautzak. Besteren eskutziz bere ardura. Txingurriak ordea, komunitatea du presente, auzolana eta lankidetza. Zer izan nahi dugu? Usurbildarrok, maiz erakutsi dugu badakigula behar kolektiboei arduraz eta jarrera konprometituaz erantzuten. Horren adibide garbia da, esate baterako, hondakinen kudeaketan emandako erantzuna. Gai izan gea, alternatiba eraikitzaileak eta iraunkorrak sortzeko. Nork bere ardura asumitzeko. Jokabide eredugarri eta txalogarri horren jabe ez da inor. Meritua guztiona da. Eta jasotako laudorioak ere, asko eta ez nolanahikoak, guztiontzat dira. Baina, era berean, errauste planta bezalako azpiegitura kutsakorren inposaketa datorkigunean, denoi dagokigu, denoi horri aurre egitea. Herri erantzuna eskatzen du horrek. Esan duen, herri erantzuna eskatzen duela horrek. Eta hala erantzun dugula ziur naiz. Izaera kolektibo konprometituaren beste adibide bada ikastolaren, herri hezkuntzaren eta euskararen aldeko mugimendua. 2015ean Gattunk esanez aldarrikatzen ari garen. Ez. Ez gea kukuak, geure izenak soilik kantatzeko. Ez gea kukuak, geure ardurak besteren esku uzteko. Lehen, konstituzioaren aurrean, eman dugu hitza, legeak behartuta. Orain, kontzientziak aginduta, herriaren aurrean hitz eman nahi dugu. Hitz ematen dizuegu, zintzo eta latz saiatuko gehala lanean, ilusioz eta gogoz. Gure printzipioei muzin egin gabe, herritarroi entzun eta parte hartzeko aukerak emanaz. Aniztasuna gure izatearen parte denez eta parikidetasuna gure ipar, hitz ematen dizuegu herritarren artean ez degula bereizkeriarik egingo. Eta eskubide sozial guztiak errespetatuak izan daitezen saiatuko gara. Euskal Herri libre eta buru jaberako bidean erabakitzeko eskubideen alde egingo dugula. Bizikidetza sendotzen ahaleginduko gehala. Bai eta oraindik preso edo ihesean dauden lagunak geure artera ekartzen dute. Hitz ematen dizuegu azken batean, Usurbilen jendarte justuago, solidariago eta zoriontsuago baten alde egingo dugula. Oraintxe, urte sasoi honetan, iritsi zaio kukuari mututzeko garaia. Gure garaia da. Herritar konprometitu eta sentiberen garaia. Norbere izaera individuala zainduz, izaera kolektiboa sendotzeko garaia. Izan ere, bagintunak, bagantunk eta baguaztink.
aurrera beraz, Usurbil.